astean ere Elgoibarren jendez gainezka egon ginen hemen inkuratuta goxo-goxo. Eta gaurkoan, hau da jendea laia eta zoragarria hurbildu zaretena. Sasoiz etorri altzarete. Horrela gustatzen zait niri gu ere lanerako desiatzen gaude. Izan ere baldakizue gaur Euro Disneyrako 2 bidaiak zozketatu behar ditugula. Ba, asgaitezen, ezta? Eta hasteko deituko digu Txirri, Mirri eta Txiribita honi. Txirri, Mirri, Txiribita! Txirri, Mirri, Txiribita! Txirri, Mirri, Txiribita! Etxeko lanak egiten. Etxeko lanak, Etxeko lanak ala oeko lanak. Oeko lanak esaldira ba, etxeko lanak, Gaur lana hemen garaiz egotea da. Eta zu zer dakizu garaiz iritsiote garen. Tira, Mirri, argi dago ez garela garaiz iritsi. Berandu iritsi gara. Zertarako dugu erlojua? Jo, pelas, guk erlojua xabelean daukagu. Mira, oso erretxa da. Jaikitzen geranean goizean goze bagaude, goxaltzeko ordua. Eguerdiz goze daukagula, baskaltzeko ordua. Arratzalde erdian, berriz ere tripa, txuku ere segula. Meriendatzeko ordua. Iluntze aldera berriro goxe gaudela. Afaltzeko ordua. Entenitzen, guk ez dugu beste erlojurik behar. Ikusten meriendatzeko ordua. Aizue, bagoaz! Aizue, Mirri eta Txiribiton. Zuen sabeleko orduak hemen ez du ezertarako balio. Hemen balio duenak da hemen ditugun lagun guztien ordua. Eta hauek gure zain daude gure programan noiz hasiko den. Ulertzen? Horretxe posa... Gure zain zaudete! Pelas nolako ere horea, eskerrik asko, Lasai. Merienda txiki bat hartu, eta bere ala etorriko gara, Mirri eta Txiribiton! Inurtitan pauso txiki bat bera ematen baldin baduzu, Ni banoa hemendik, edo merienda, edo ni. Pentsatu egingo dugu. Konprome, pentsatu dugu. Gu hemen geratuko gara, eta zuk guri merienda ekarri. Abai, banoa, eta betiko, agur! Baina... Jo, bela txirri, nola jarri den iziar, izugarria xerratu duke, Eta errua, ez du gurea izan, Zer esan idu, nirea dela errua? Zergatik? Noski zergatik, erlojua ez ekartzegatik, non zuk erlojua? Erlojua? Erlojua. Erloju adinari, egon naita egon ezin, tik-tak, ding-dong, kuku. Goiz txintan lopetean, niko xonakoenean, esnatu nau txirriñak, gordena esmantapean. Ring, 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 ring. Erloju adinari, egon naita egon ezin, tik-tak, ding-dong, kuku. Eguzki erlojua etxaurreko paretan, lainorik ez badago, isilik lan eta lan. Erloju adinari, egon naita
egon ezin, tik-tak, ding-dong, kuku. Eskomotorrean dut erloju modernoa, alarmak jotzen badu, laizter etxera noa. Pi-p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 i. Erlojua din, egon naita egon ezin, tik-tak, ding-dong, kuku. Ordu bata, ordu biak, ordu eroko zita, kukua egatzen da, bere abia utzita. Kuku, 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 kuku. Erlojua din, egon naita egon ezin, tik-tak, ding-dong, kuku. Erloju altuena da eliztorrekoa, horratz luzeak eta zenbaki handikoa. Ding-dong, ding-ding-dong. Erlojua din, egon naita egon ezin, tik-tak, ding-dong, kuku. Licciarreria fresque, licciarreria fresque, txokolateak, goxokiak, klase guztietako licciarreriak. Ta nori gustatzen zaizkio txutxeak, nori gustatzen zaizkio... Ez. Licciarreria fresque! Txutxe hauek ez dira zuentzat. Txutxe hauek kakuzaik bereziki prestatu ditu, txirrimirri eta txiribitonentzat, hiru payaso kaikumari hoientzat. Eta baldakizue zergatik diren bereziak kakuzairen txutxeak, sekulako aginetako mina ematen dutelako. Zendatzen ez den aginetako mina. Nire txutxe hauekin bukatu dira betirako txirrimirri eta txiribiton. Akabo! Licciarreria fresque! Licciarreria fresque! Gora kakusai! Gora kakusai! Licciarreria fresque! Jetxi, nekatuko zea dut azta kumeni behar baino gehiago nekatzea. Ongi etorri, hemen ditugu Ainitza eta Aitor, bikote horiko partaideak. Kaixo, zer moduz? Ondo, Ainitza, gaur baldakizu Euro Disneyrako bi bidaia zozketatu behar ditugula. Zu joango altzinateke? Bai. Hemen inguruko herri batea baino gustorago, ezta? Bai. Ez dakizatik, baina bai ez dirudi. Bai, ez zaituzte guara bidaliko, baina ia ongi pasatzen duzuen gurekin. Eta ongi etorri, txalo handi bat ezartuko ditugu. Kaixo, arratsaldean, hemen ditugu Jose Luis eta Jose Luis. Edo nahi baduzue, Jose Luis eta Jose Luis. Eta hankaz gora jarrizkero ere berdin. Bueno, arratsaldean zoi ere, eta nik zuri ere berdina galdetuko dizu, Jose Luis. Euro Disneyra joango altzinatekezu? Bai. Beitatu aurrea denak ikusteko. Lotxatu iten da pixkat, normala, nire aldamenka jarreko nitzake, baina aukeran ustez aurrez hobeto nahola nire. Eta Euro Disneyra zergaiti joango ezinateke? Nun ibiliko ezinateke gustora? Parkean.
Parketan, hango parketan. Bueno, ba, ia egunen batean marrazkiren bat edo zerbait bidaltzen diguzun eta aukerari duzun. Bestela guk Euskal Herriko txoko batera bidaliko zaitugu agian. Ongi etorri zuei ere! Garazi eta Carlos ditugu berriz bikote Arroxako partaide hauek. Haze bikote politia torri zaiguna eta zu jungo altzinateke Garazi Euro Disneyra. Bai. Eta aukera jarri ezkero eta Euro Disney beste zerbait aukeratzeko aukerik bazenu, nora joango zinateke? Euro Disneyra ere? Bai. Bai. Bueno, ba ongi etorri zuei ere, Eta guain, txiki hauek hemen lotxatuta daude, baina hauek ez dira beti lotxatuta egoten. Bestela ikusi ondorengo bideo hau. Etorri txikiak nigana, eta jarri zuek elkarren babesean, aita txos. Badakizu zer, nire aitak basoan egiten du lan. Lehengo moztu egiten ditu euskorarekin, eta gero neurtzen ditu inguruan eta luze. Nire aitak ofizinen egiten du lan eta elektrizista da, eta holaxe egiten du lan. Nire aitak muebleak egiten ditu. Eta nire etxeko armario eta ohe guztiak eurek egindakoa dire eta horrela egiten du lan. Jose Luis, badakizu zer, nire aita afatia daukatenean amamak usten didate. Hainitze badakizu zer, nik ama eta nire aita asko juten dira huergara markinara. Hainitze Jose Luis, badakizu ezer, nire aita oso parrandista da. Eta parranda asko gustatzen zaio. Nire aitak holan ematen ditu musuak. Eta nire aitak PlayStationean idazten dotenean nik musuak ematen dira. Nire aitak horrela antzatzen du. Entzeratu gara parrandazale amorratuak zaretela, Eta Carlosek bi ofizio ditula, bata, oheak eta muebleak eta egitea, altzariak egitea, eta beste gaina parrandista. Pixka bai. Bai, ezta. Bueno, jartzaitezte denak, gaur parranda ez, baino salto batzuk egin behar ditugu. Etorri, beroketarik egin behar ditugu, eta jarri hortxe. Hemen ditugu dantzariak, eta zuek ere zutitu. Txiki txoko, txiki txoko, txiki txoko, txiki txoko, txiki txoko, txiki txoko. Beno, osongi, mila esker dantzariei, eta zuek zoazte zuen leketora, eta prestatu lehendabiziko probarako. Lehendabiziko proban, errelebo bidez, gurasoak eta aurrak korrika jarri behar ditugu, baina ez era normalean ez. Gurasoak zakuan saltoka jarriko ditugu, eta aurrak berriz, beren koilara eta arrautz eta guzti. Hori errelebo bidez. Presta altzaudete, 1, 2 eta 3. Beno, erori gabe behintzat, Hau patxikiak. Beno, arrautza erori dezkio, erdi puntura etorri behar. Bikote Arroxa eta horiak ia bukatu dute. Epa, iritsi dira! Eta batera esango nuke gainera. Oso ongi! Hartu zuen lekuak eseri lasai, kilometroak emateko unea iritsi da, eta kilometro bat emango diogu bikote berdeari eta zuen txaloa. 2 kilometro bikote horiari, eta beste 2 kilometro bikote Arroxari. Oso ongi! Beno, baurrengo proban, ez ditugu kantari jarriko ez, baina lagun bat ekarriko dugu kantatzera, eta hauek erne egon beharko dute kantuari buruzko galdera egingo baitzaie.
Batzuetan jartzen naiz, etxetik begira, begiak jaustan zaizkit, leiotik behera. Lurrean salto eginez, kanikak balira, gaua etorri arte, divertitzen dira. Polita da ez da kantua? Ba orain, Aitorrek egingo du asko zobeto soinuaz eta musikaz lagundurik nahi duzunean, eta aurreneko puska zuretzako joangoa da, Carlos, beraz, erne. Lagunekin paratu, txokolate jatia, zaku karrerak eta bidaia handiak. Ezagutu nahi ditut, enpatxu ez diak, Konstantinopla eta Parisko zubiak. Beno, badoaz galderak, Lagunekin txokolate jatea, zaku karrerak eta zer gehiago paratzen edo prestatzen du kantariak. Euskal, kantari okitituen gauzek. Ez dakizu? Bidaia hondiak zen erantzuna, kaskarrekoa! Holaxe, oso ongi, beno, beste galdera. Zer ezagutu nahi ditu Konstantinopla eta? Parisko zubiak. Beste kaskarreko bat, holaxe. Beno, lasai, bota bigarren puska. Sotanak dizkiet kenduko, itxasontzi piraten banderak eiteko. Bio-bipo batean denok araigoko, zintzoak garelako, ez du gordainduko. Bueno, zintzoak dira Ruper eta konpainia, baino zu ez asko, Galderak badoaz, zertarako kenduko dizkie apaizei sotanak? Piraten banderak etxiko. Bai hoxe, oso ongi, txala handi bat. Eta non igoko gara denok? Tio baten. Bai, oso ongi, Jose Luis. Eta jarrai dezagun Aitor nahi duzunean. Erne Aitor. Beste Aitor, alegia. Musika joko dugu alde guztietan, batek bonboan eta besteak trompetan. Biluzirik bainatu, ilargi argitan, maitia bilatuko dugu urrazpitan. Badoaz galderak, Aitor, zer joko dugu bonboaz aparte? Trompeta. Trompeta joko dugu, bai hoxe, oso ongi. Eta zer bilatuko dugu urrazpian biluzirik bainatu ondoren? Ilargia. Maitia bilatuko dugu, ilargipean bainatuko garen arren. Ongi, mila esker Aitor, eta kilometroak emateko unea iritsi da. Kasu honetan, arroxa zena nervioso xamartzegoen ez 0 kilometro talde arroxarentzako. Kilometro bat talde horiarentzako. Eta 2 kilometro talde berdearentzako. Urrengo probaren izena txorimaloak da. Kasu honetan, inauteriak pasata baldin badaude ere, aurrek gurasoa txorimalo jantziko dute. Beraz, jartzaitezte zuen lekuetan, eta txikiak, prestatu lehendabizi egiten duena, izango da garaile eta bigarrena eta hirugarrena ondoren. Beraz, prest bazaudete txikiak? Prest zaudete? Bai? Ia ba, 1, 2 eta 3! Beno, soinekoa, pañueloa, eskukoak. Hankatxoak.
da ziztu hau. Hori da jaztea. Eta bikote horia bukatu du arroxak ondoren eta berdeak azkenik. Oso ongi, zoazte zuen lekuetara. Zoazte zuen lekuetara. Oso ongi. Eta puntuak eta emateko garaia iritsi da. 0 kilometro talde berdearentzat. Kilometro bat talde arroxarentzat. Eta 2 kilometro gure talde bizko mazkarrarentzat, talde horiarentzat. Eta markagailuei begiratuz gero, zera ikus genezake? Bikote arroxak 3 puntu lortu dituela, bikote berdeak 3 puntu, eta bikote horiak 5 kilometro! Beraz, irabazlea, garbi dago norden zatozte honuntza. 3 kilometro horiek eta berdeek, eta 5 kilometro bikote horiak, eta gure lagunak egin dira, barrezale txartelatu, horregarrikin konpaktuak, liburuak, eta bikote horiarentzat kasu honetan Euskal Herriko nahi duten edozein nekazal turismotan, asteburua pasatzeko aukera eta zuen txaloa, izuet. Lagunok, soinu jolea gertu dugunez, kale jira batez, agurtuko zaituztegu eta nahi duzuen erarte. Ongi pasako zenotelakoan, ongi izan! Litxarreria freskue, litxarreria freskue. Ea norden lehenengoa nire goxokiak daztatzen. Azelako aginetako mina. Litxarreria freskue. Iapa! Ikusten dituzue, txirrien atxiriton, Oraintxe bertan pasa dira hemendik, Mirritxo, eta hemen itxaroteko esan dute. Goxoki freskue, goxoki freskue. Hohohoi! Zer dira, txardina ustelak? Txardinak? Txardinak ez? Litxarreria goxo-goxoak, ni neuk bereziki prestatuak. Hemen, kakau saia dagoelako esaten dute. Nik ez dut ezer nabaritzen. Komuneko atea zabalik utziko zuen txiribitonek. Usai txarrori ez da nire goxokiena, Egin berriak dira, eta... Daztatu nahi aldituzu. Aixu, kontu bat esango dizut, Kontu bat esango dizut. Txirrik beti esaten digu, ez dugula litxarreriarik erosi behar. Gauza bat erostea da, eta beste bat oso ezberdina, erregalatzen dizkigutenak jatea, Hartu, Miri, hartu. Bai, hartu, Miri. Bai, hartu. Hartu, Miri, hartu. Aixue, ez alda gehiagik izango... Ez. Zer, Mirri, zer iruditzen kakuzairen goxokiak? Lasai, hemendik aurrera ez duzula handirik izango. Betirako aginetako mina aukiko duzulako. Eta horra
Gorotz izpian! Gora kakusai! Zer gertatzen da hemen? Zer gertatzen da hemen? Tira, Mirri, Txiribiton, Mirri, esango aldi da gargi, bezerez, izango aldi da garbi. Txiribiton, esango aldi da zer gertatu den hemen. Aizue, zuek baldakizue zer gertatu den. Zaudete, uste dut ulertzen ari naizela. Mirrik ziur nago bere, Txiribiton, bere paga guztia gastatu duela zera litxarreriak erosten, eta orain egundoko agineko mina daukala, ez da? Ez du litxarreriarik jan? Ba? Ez du ordu litxarreririk erosin, Txiribiton? Mirri, oso haserre jartzen ari naiz zirekin, Mirri, Zenbat aldiz izan diat, txutxeak ez jateko, hortzentzat kalte egiten dutela hortzeak. Eta ziur nago, pilo bat erosi dituala, ezta? Tira, mesere Txiribiton, hartzak Mirri, eta eramazak dentista gana, ea konponbide bat baduen beretzat. Tira, bizkor. Txiribiton. Gozoki hori, emaidak eskuan duen gozokia. Guztiak. Hori da. Gezurra dirudi. 1000 aldiz edo 1.000.000 aldiz esan dio Mirri. Mirri, ez litxarrerik jan, meserez. Hoiek kalte egiten dute. Baina, ez, alferrik. Txutxeak ez badira, litxarreriak ez badira, gozokiak. Orain ere, paga guztia erosiko zuen, gastatuko zuen. Zuek erosi duzue, litxarreriak erosten ikusi duzuen? Nik ez dut litxarreririk erosiko. Begira, Txiribitonek eman didan gozo hau, jango dut, baina erosi ez. Ze, Txirri, gustura! Gustura. Haua garbitzen ari nintzen isiar, barkatu. Gustura zirudien, ez? Beno, aizue, ez dakit gustura zegoen edo, baina gustura zuetariko bi geratuko dira orain. Zozketa egin behar baitugu, zuen papeltxoak atera itzazu, Eta begiratu ondo zenbakia zozketa gailua hemen behar dugu, hemen da zozketa gailua eta laguntzailea behar dut. Beraz, datorrela txikitxokoan gurekin izan den, Jose Luis, datorrela. Bi zenbaki aterako ditugu, hemen da. Gaixo, Jose Luis, atera bi zenbaki, bai. Hemen txedugu. A ber, bikoa, oain urdinetatik, beste bat, 10-rekoa. Laua, eta oain horietatik beste bat atera ezazu. Oida, 258 zenbakiaren jabea hurbildu dadila. Eta beste zenbaki bat atera beko hilaran, beran. Bata, 100-nekotan, laua 10-rekotan, eta bederatzia, beraz 159. Bi zenbaki horien jabeak hurbildu da
daitezela, mesedez. Bueno, Jose Luis, eskarrik asko laguntzagatik, mil esker, txalo batez bidaliko dugu, bai. Txalo bat, oixe, mil esker. Eta orain ikusi ditzagun patineteak. Hemen dira patineteak. Olatz eta Nuria. Txalo bat, Aksidente aukidu Olatzek gaur. Kaixo, arratsaldeon. Beno, ongi dabiltza patineteak. Oparituko ditugu orduan. Datozela bisarituak orduan. Hemen dira. Kaixo, arratsaldeon zatozte? Zatoz. Bat nire albo batean eta bestea bestean. Horrela. Kaixo, arratsaldeon bioi. Zuen izena jakin nahiko nituzkenik. Hasi zu, emakumea. Zurine. Zurine, Elgoibarkoa zara? Bai. Eta zertarako nahi duzu gure txirrista txangoa? Baineran berarekin bainatzeko? Zertarako? Kalean ibiltzeko berakin? Bai. Beno, hartzazu! Nuriak emango dizu eta zu nortzaitugu? Alex. Alex, eta Alexek txirrista txingoa zertarako erabiliko du? Jolasteko. Ba, oso ondo iruditzen zait, Hartzazu eta jolastu nahi adina. Mila esker etortzeagatik bioi! Jolastea inda politia era batea edo bestera. Eta hori da gure ondorengo lagunak gurekin egiten duena. Jolastu, bere iluntasunak eta bere argitasunak agerian utziz, gure saioan egin ohi den bezala, Txan Magoa! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Da genia! Bueno, adi, jendia esaio haukatzeakoan beti berbera galdetze dit. Txam, nondikan ikasten dira horrelako trikimailuak? Nondikan ikasten ditugu trikimailuak? Nondikan? Liburuetatik, bai. Liburuetatik edozein gauza ikasi dezakegu. Eta hien artean, magia. Hemen, nire eskutartean, ikusten ari zarete, nire lehendabiziko ipui magikoa. Benetan magikoa zerten barrun, kolore eta marrazki magikos osatuta dago. Ze pasada, Dola, ez dut lertu? Bai. Barrun, kolore eta marrazki magikos osatuta dago, ipui magikoa. Bai. Por cierto, ikusi nahi aldezute? Bai, esan! Neska mutila, signorina, ladies and gentlemen, zoe, muturren aurrian, nere lehendabiziko ipui magikoa. Ze pasada, hoi diarpegia, ze berriro, noski baiez! Ze, nola txuria. Ah, hombre, normala, xuria, baina udaran, beltzaran agartzen ez, barkatu. Ipuiaren horrikaldea, txuriak asaltze diala. Bai, txuriak, arazo txiki bat daukagu, one problem, inglesa esaten da bezala. Hemen konzentrazio eza dago, konzentrazio falta. Dena konzentratu, mesedez, ikusiko ez dute nola saltzen dira kolorea. Konzentratu eta, ze, ez dakizute konzentratzen? Ze txapuzo! Beitu gartzo, zer ikasiko dugu, ondo? Adi, denok, besoak gora! Hoi da, hau da redada oso ondo. Konturatu altzarete, besoaren bukaeran behatzez josita ditugula. Bai, balde bakoitzeko bana saldu. Bat eta bat! Amaika, txikitaz. Bat eta bat, amaika, bat. Gehi, bat. Oso ondo, eta sesenak eta behiak nola jartzen dira, eta beste batzuk nola? Otxongi! Bagu konzentratzeko horrelaxe ez. Horrelaxe adarra barruraka, denok bai? A ber, saiakara ensaio txiki bat ingo dugu, Bat, bi eta hiru, denok. Hau da argazkia, dio, konzentrazioa barkatu. Berriro, buelta, doain dala. Osongi, denok prest. Osondo etxetan, denok prest. Bai, denok. Bueno, adi. Bat, bi eta hiru. Azaldu diala! Bai, txuri bat jontxo, beitu! Hemen,
munduko magorik ospetsuena saltzen dira, bakoitzak bere espezialidadian. Bai, eta ze esate jazute koloretaz? Beitu, gorria, urdin elektrikua, marroia, ze? Nola? Txuri beltzez da hola? Ai, maitiak, eta zeuen konzentrazioan undo. Denok, besa gora, behatzak asaldu, behatzak buruaren bialdeta. Eta hain konzentrazio aurpegia jarri barzute. Eta konzentrazio aurpegia jartzeko eta koloreak ikusteko, begiak erditsi bar ditugu. Hoi da. Begiak erditsi, begiak erditsiak koloreak ikusten dira. Deno prest? Aber, zeakera bat, bita iru. Otsoki! Bita iru, deno! Zer gertatzen da? Zer txartu egiten egia? Deno. Txo! Euskarrik asko! Deno, beso gora! Behatza buraren bialdeta! Begiak urratuz, erditsi, baina, txinatarra bezala! Baina txinatarronek komunian, deno komunian! Oi bai! Eskerrik asko! Nere lenda biziko ipui magikoa. Eskerrik asko, Goibar, eskerrik asko. Eskerrik asko, baina horratzean abetu ditut ikamika batzu ze. Beitu zer diote. Txanek egiten duna da buelta erdia eman eta sataz paskuaz. Ez, beitu lagunak. Bukatuko deu, hasi garen bezala. Txuria. Adi, ez dut ezer mugimendu arraroik egingo. Deno prest, ondo. Adi, behatza, gora, behatzonek, buru, erdian, tok, aurrera. Dena presto publiko, bai! Adi, ez dut ezer arraro ingo, Bukatuko dugu txuria. Oain, buruari astindura erra dultzemeneo, denok! Oida, nahikoa! Non zaudete? Barkatu. Bai, horrela konzentrazioa pikutara juten zaigu. Eta, hasieran bezala gaude. Txuria. Txalo bero bat, eskarrik asko. Nere lehen da biziko ipui magikoa. Eskarrik asko Goibar. Bueno, agur, eta horreko arte. Aio! Aizue! Ikusi aldituzuen Mirri eta Txiribiton iritsi aldira? Ez? Ez dira oraindik iritsi? Litxarreria freskue! Zer, Txirri? Goxoki freskorik nahi? Goxokia baino, Mirriren galperdia direla esango nuke usainagatik. Ze usain txarra dakarren, ez da? Txirri, ez alnauzu ezagutzen. Elgoibarko gozokigile nagusia naiz. Ba ez, zuet zaitut ezagutzen, baina usain hau ezaguna egiten zait, Ez da posible, zera, gauza bat esan nahi nizun, litxarreria bereziak prestatu ditut zuretzat, munduko pailazorik bizkorrena zarelako, zer iruditzen? Bagira, esango dizut, ni enaiz munduko pailazorik bizkorrena, eta gainera ez dut goxokirik jaten, Tira, baina, noiz peinka arauak puskatzea pena merezi du, ez da egia? Bai! Baina, zuek ez ezer esan Mirri eta Txiribitoni, Baina, usain hau... Banekien, ez zinela nire goxokiak dastatu gabe egoteko gauza izango. Hartu, Txirri, hartu. Eta usain horri zer diozu? Hartu, Txirri. Bai. Badakit litxarreriak hortzetarako bentan txarrak direla, oso txarrak direla. Baina
goxokiak aurrean ditudanean, oi, zoratu egiten naiz. Lortu dut! Horra hor, gorotzizpiak! Akabo azken txoria. Mirri aginetako minak jota. Txiribiton ere nire goxokiekin gainezka eginda. Eta azkenik txirri ere nire eskutan. Gorakak uzai! Bukatu dira betiko hiru payaso ergelak. Gorakak uzai! Ikusten aldituzuen nola dauden txirrimirri eta txiribiton. Oraintxe bertan eritetxera deituko dut eta ara eraman ditzatela betirako! Ara eraman eta angel ditu daitezela betirako aginetako minez. Aizu, eritetxea? Bidal ezazue ambulantzia bat txirrimirri eta txiribitonen bila. Oso gaixo daude eta... Nola ari naizen gozatzen! Gorakak uzai! Gora! Non sartu da txiribiton? Ikusi alduzue txiribiton segapotori. Non daude? Pailaz horiek? Gaixo hemen daude? Hementxe? Hemen, begira, zera pentsatu dut. Zoro xamarak direnez, eroetxera eramatea. Oso ondo. Iruditzen zait. Bai? Bai. Lehen hor komentarioren bat entzun dizut eta zu ezkezkatu ezertaz, Hauei alkandora bat jarriko diegu, eta kitxo, lotuta eroak gixan, eta ez da ze pasako. Zora, Garri. Bai. Baina, alkandora horrekin ezingo dituzte besoak mugitu? Ez, guztiz lotuta jarriko ditugu, eta etzai ez pasako, ez. Ziur. Ziur. Eta nahi baduzu gainera proba egin genezake. Bai, proba egingo dut. Erizaina, mesetez? Erizain pampoxa eta ze polita. Baina, zure aurpegi polita ezaguna gertatzen zait. Hau bai, erizain pampoxa, Ai, erizain polita. Txiribiton! Arrapatuta nago! Arrapatuta eta zure gaiztakeria bukatuta. Berdin zait, hemendik aurrera. Ez dira, txirri eta ez mirri gehiago hemen izango. Betirako aginetako minakin egongo direlako. Bueno, zer egin behar da? Beren aginetako minak entzeko, zer egin behar da? Ez dizut esango. Nola ez, Txiribiton? Ez, Txiribiton, nire gozokirik ez dut jan nahi, ez, aginlariari kriston beldurra diot, ez dut nahi. Zer egin behar da orduan? Zera, litxarreria freskue, 3 aldiz esan behar da. Lagunduko didazue? Ez. Zango dugu 3 aldiz? Ja, litxarreria freskue! Litxarreria freskue! Litxarreria freskue! Baina, zer egin duzue
Ulertzen dut, noski. Hau, beti bezala, kakusainen maltzurkeria ebitako bat izan da, ezta? Eta beti bezala, kakusain askarri honek, ipurdikoa irabazi du. Agur naskanta txikina, ikasiko duzu urrongorako. Bai. Agur ez, urrengor arte. Gora kakusai! Gora kakusai! Hau, poza, mirrita txiribitun. Ez dakizu. Honen besteko mina eduki dut hortzetan, mirrita txiribitun, itzegin ere ezin nuen. Pentsazazue? Gaizki pasatugu, Txirri. Ze? Kontutxo bat. Eta kakusainek nola lortu du hiri aginetako mina jartzea inoiz goxokirik jaten espaduk? Nik goxokirik jan. Nik ez du goxokirik jaten. Ez du goxokirik jaten? Inbidiarik ez pasatzeko? Tori! Nik ez dut nolakorik egiten, Zuetariko asko zain zondotan unea iritsi da. Eurodisneyko bi bidaiak zozketatzeko unea, eroskik eskenetako bi bidai zoragarriak, 4 pertsonentzako. Urduri denak, ez da? Marrazkiak eta bedilazkiguzuen jende guztia zoratuta. Ekar diezazkigutela gutun guztiak, bertan dira marrazkiak, olerkiak, zue bidalitako altxor txiki guztiak. Ekar diezazkigutela, hemen dira Olatz eta Nuria, eta esku garbi bat behar dugu, bi gutun ateratzeko, eta nik neskato hori nahi dut. Zu, zatoz. Niri eskolan hori egiten zidaten beste albora begiran honean beste guztiek bai ez esaten zutenean ura atera. Kaixo, arratsaldeon, zure izena? Alaitz, lagunduko diguzu? Pentsa bi pertsonak asko eskertuko dizuela zuk orainengo duzun lan horrengatik. Begiak estaliko dizkitzue eta beraiek botako dituzte paperak goraka. Eta zuk harrapatu beharko duzu, bale? Harrapatu beharko duzu aurrena bat eta beranduago beste bat. Ongi? Prest? Jarri orduan. Estali begiak. Horrela, jarri pixka bat atzerago, bestela agian kolpetxoren bat hartu dezake, eta hartu paperak, eta bota gora, eta zuk harrapatu. Beno, ez du ikusten, berdin balio du. Hemen dugu lehendabizikoa, eta beste bat behar dugu, Nuria eta Latz. Hartu. Guk airean harrapatzean egin, baina nork dio mariposak, txinurria baino politiagoa direnik, lurreko gauzak izan arren. Bueno, hementxe ditugu, 1000 esker zure laguntzagatik, 1000 esker. Eta hementxe ditut marrazkiak, oso marrazki politak, eta izenak esateko una heldu denez, lehenengo irabazlea da... Aitor Michelena, errenterikua, Gipuzkoarra, begira ze marrazki egin digu, txalo handi bat berai. Eurodisneyrako bidaia 4 pertsonentzak irabazi du. Eta bigarrena, Amaia berezi hartua, 8 urte ditu, eta ez dakit nongoa den, Ibai Zabal kalekoa dela bakarrik dakit. Abai, Zornotzakoa ikusi zer egin duen. Txirri, mirri eta txiribitoan margotu ditu. Zorionak
guztioi, eta izue bestik ezpada ere, ara joaten zaretenean, bidali postaltxo bat, bai? Gu asko gogoratuko gara eta zuetaz. Eta ikusi nahi alduzuen noda bidaliko ditugun lagun hauek? Ikusi dezagun ba. Zeleku zoragarrietara bidali behar ditugun gure lagunak, ezta? Joango ginateke gu ere gustora, baina beste batean beharko du. Dena den jakin ezazuela, laister beste zozketa bat ere egingo dugula, eta zuen gutunen zai gaudela, bidalitza zuen nahi zuen histori guztiak, guk oso pozik hartuko dituguta. Zorte hon guztioi beraz, eta orain ez gara goibel jarriko ezer egokitu etzaigulako, ez, guk musikaz eta dantzaz jarraitu nahi dugu. Festan, hori baita guri gustatzen zaiguna. Gainera gaur, abesti berri batez, gainera. Abesti berri bat? Abesti berria! Abesti berria! Ba, irrikitan nago, Irrikitan nago! Irrikitan nago! Txirri, ze gertatzen da? Ba, abesti berriaren izenburua da hori. Zer? Oiartzuna! Oiartzuna, Oiartzuna, bizitzan oiartzuna, bizitzan oiartzuna, horixe da, denok behar duguna. denok behar duguna. Laran lara, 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 laran lara. Gure burura etorrita esan, errepikan naizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitza nahi nuke beti entzun. Gure burura etorrita esan, errepikan naizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitza nahi nuke beti entzun. Laran lara, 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 laran. Oiartzuna, Oiartzuna, bizitzan oiartzuna, bizitzan oiartzuna, horixe da, denok behar duguna. denok behar duguna. Laran lara, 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 laran. Bena lagunok, gustora egongo zinetela espero dugu gu behintzat zoratzen aritu gara. Datorren astean ere, zuekin izango gaituzue zuen lehiatilatxoa iriki, eta Bilbotik izango gaituzue. Ok izan! Eta usaitxarra dagoenean, ojo, eak agusain horra bilen. Agur lagunak! Agur! Agur algoi bat! Hemen utzita gure adiskideak. Inen aurtxo eta guratxoak. Hemen barre algara eta irriak. Barre gusarro